luze eta gogorrak izan dira Alex Txikonentzat azken bi hilabeteak. Bere espedizioko bizipenez gain, Everesten inguruan bizi den giro nahasi, gaizto eta katramilatuak ere harrapatu du lemoarra, eta heriotza ere gertu ikusi du. Alexei Bolotov, lagun errusiarra hiltzen lehenengo, eta lotxeko gailurra zapaldu ostean, garra kataluniarraren erreskate aleginen ere parte hartu zuen Daulagirin. Jure, geneuken indar guztia dana jarri gendun erreskate horretan, eta uste gendun posiblia izango zela, ez? Eta ez zan izan posible orduan, ba, okarro pasatu gendun, ez? Edo nola ere bere helburuetako bat betetzeko modua izan du Txikonek. Nuptzeko gailurrera etzen ailegatu, baina lotxera bai, bere 10. 8.000koa da. Ja, bueno, zelan sokatago zen, baina ez kontu zaizu. Goiko torreo hori, bueno, dana ez, laugarren kanpamentutik ora, dana atxa da, dana rie, dana apurtua dagoena, eta bentan bildur asko pasa gendun, ez? Kabia du urrengo helburua, mutur-muturreko espedizioa hori ere, Alexen guztiak bezalaxe. Horien bilduma egingo du Euskal Telebistak datorren igandean estreinatuko duen saioak, Txikon Extreme.